Urtean zeharreko 32. domeki honetan, liturgiaren urtearen azken txanpan gagoz. Hau da, amaitzear den urtean ebangeleri baten liburuko txatalak irakurri dauz jarraian. Han zuzen be, barko zen liburukoak. Entzun barri dugun pasartien, azken aldizigo da Jerusalenera, eta beren ekaldiaren ateetan kokatuta da. Eta Jesusek errukituz begiratu dutzu bizitzeko dagoan apurra bai emon egiten dagoan emakume alargunari. Arreta emakumearengan eta bere ekintzak jarriz zer agertu gure dau. Batzuk danen biztan zarata hundiz egiten dabezela doainak. Askok emoten dabela baina soberan daukinetik. Eta danen aurrean eskuzabaltasuna hundiko pertsonalez agertzeko. Eta errukiz betetako jarrera dau ikasleekaz be, zailtasuna hundiz dabe, apostutza etxaren bidea zertan datzan ikasteko diarduelako. Bizitxo beharrezkoa dana atzeman. Gauza txikietan eguneroko gauzaten eta gure buru agazko beste asko, ezade agazko hartu emonetan ikusten dugu benetan zer dan, beharrezko bizia babesteko eta pertsonalez garatzeko. Eliasi eta emakume alargunari begiratzen badeutzugu, eguneroko lehorteak eragindako behartzuen larrian dauzela, eta egunez egun bizirik erauteko ezinbestekoa da nahia falta dela ikusiko dugu. Hile egingo gara dinok emakumeak. Zerbitzuak izan behar dagoela gure jokabidea, eta daukagun apurra banatzeko garanen behar duguna jakula faltako. Ikusera soten dutzo profetak emakumeari. Eta geuk momentu honetan Valentzian gertatzen danarienekin begiratzen badugu, gauza bera ikusten dugu. Gose horrezegatik bizitzako gauza garrantzitsua lagun urkoagaz eta lagun egitea da. Hor eguneroko hartu emon asko eta asko txikienak eta pertsona nagusiak izaten dira. Eurek daukie premia gehien eta baita denbore gehien behalkarregaz egoteko. Postasun eta txikabeak itxaropenak eta doakutasuna konpartitzeko. Laia konturatu barik benetako bizia moten eta jasoten diar dugu. Zentzuz beteten gaituan bizia, askotan ez gara gure arte homonez balioz. Jabetzen, bardinakaz dugun harremana lanekoa, kontratupekoa, baitasun bakoa izaten da. Itxurakeriak alde batera itzi, arinkeria, beralakotasuna, noizean behin gospakizunak gau nagusi diran sasoian. Ez dugu gure benetako izaerarik erakusten. Ustez beste gutaz daben irudiagoaz baino. Hau da, egitekoari. Lanari lotutako irudia agertzen dugu. Ez gure izaera. Hori azaldu gura deutze Jesusek ikaslei, fariseoi eta lege gizoneri, eta horren jokaerei buruz berba egiten deutzuenean. Horrek entzulen laudario eta onespean bilatzen dabe, eta ikasleo Jesusen antzeko izan behar dugu. Gure bizitzaren jabe, askatasunez emon ahal izateko. Gure askatasuna bizia emoteko prest egon behar gara. Jaenko guztiuna arrukitzoa. Urrun dugu handik eragozpen guztiak, korputxez eta animaz geure buruaren jau izanik askatasun oso zeure naia bete daigu. Gaur, jaunari lehen otoitzan dei egitean, bere boderia eta arrukia guretzat erratz bat lez izan daitezela eskatzen dutxagu. Hori eskatzen jauetu behar dugu gugari ala zoritzarrei ate hori edegi deutzagunak. Eta jauna, maitasun eta arruki sentimentoren gore gorputzatek eta gure harimen garbitzera. Eta pres jartzera datorrela. Begiratu, behar dinogun tokian begira daigun zeruan, urkoarengan izan be hori da, jangoikoari erroina dagokionaren lortzeko dugun modu bakarra. Guk hemen lurrien eraikitzean hasi behar dugun zerua dana. Begitu jauna begionez, gure sakrifizioni, eta egizu hartu daigula parte fede hondiz, orain sakramentoan ospatzean dagun zure semearen nekaldian. Oparen gaineko toitze honek erakusten duzku nolakoa dan jangoikoaren begira da. Gure bizitzei buruz, otasun begira bat da. Hemen aurkezten duguzan sakrifizioak ez dabelako zertan gordinik izan behar. Baizik eta jaunari gehien kostaten jakuna jartzen deutzagula. Gehien eragozten duzkuna, beraren gandik uru egotea, holan ogiarekin eta ardagogaz batera,
Pasko misterioen parte izan gaitezen. Pasiño eta berpizkundea ardatz dauzan misterioaren parte izan gaitezen. Bera gure artean jaioaz gizon emakume barri egin gaitu, gurutzean hilez gure pekatuak ezerestu ditu. Hien artetik biztuz betiko bizia emon duzku, eta zugan egonez zaita guzti santu, zeruko ateak zabaldu duzkuz. Urtean zeharreko domekako laugarren prefazioa, Salvazioaren historioa. Prefazio honek gaurko ospakizunaz berba egiten duzku. Jainkoak zelan erakutsi alduzkun bizitzarako bidea. Bigarren irakurgaiak Kristo bere aitaren aurrean gure gaitik tartetu ebala adierazten duzku. Horrexagatik, berba egiten dau prefazioa Kristoren jaiotzaz, zeinak gure izaera barrizten daitu. Ugaz partekatzen baitu, hau da, gure pekatea suntziteko bidea, jangoikoen eskuti bizitziko gai izateko aukera erakustea. Betierako bizitza dituak aita igoz eta zeruko ateak edegiz erakusten duzkun bizitza hori. Horregaitik, pasko misterioa ez dagoen beste moten dugunaren kantitatearen menpe, baizik eta garenaren kalidadearen mende. Kristok eraikitzen irakatsi duzkun erreinua, eraikitzeko deitutako jangoikoaren seme alabak. Zure doaiez janarituak eskerrak emoten dutzaguz jauna, eta zure bihotzonari eskatzen dutzagu, sakramentu honetan emon duzkuzun espirituaren indarrak iraundagiala gugan eta emon digula lealtasunan bizitzeko grazia. Eukaristia maitzeko eskaera egiten dutzagu jaunani, jasio barri dugun doain sagraduak lagunga izan. Jangoikoaren gandik datorren errukia, bene-benetako aitatzeko gai izan gaitezan, izan be, hori da Espiritu Santoaren ekintzak sakramentuaren kasu honetan jaso barri dugun, Eukaristiaren harreriaren bidez gugan jardun eta orain danken modu bakarra. Aste hon izan, urtearen amaitze ardoa, baina geu be adiegon behar gara eta prestu.